donostiarra, eta 24 urte ditut. Gaur egun oraindikan gurasoekin bizi naiz, naiz eta behin baino gehiagotan planteatu duten etxetik alde egitea. Ni Renaud deitzen naiz, angeluarra, 26 urte ditut. Eta, bon, erdi angeluarra, erdi merriztara erranen nuke. Gurasoen etxean bizi naiz eta egunero sekatzen ditut apartamenduak interneten. Baina ikusten ditut prezioak eta zinez, ezinezkoa da. Aspalditik espekulazio prezesuak bueno, badaude hirietan, etxebizten prezioa oso oso garestia da. Eta orain fenomeno berriak sartu dira, ba, gentrifikazioa deitzen den fenomenoa, edo azken urteetan turistifikazioa. Aukarrago, ja, ez da beste bizilagun bat etortzen dela auzora eta auzokira joan behar direla, baizik eta turista batek botatzen dituela bizilaguna. Ba, batez ere Donosti batean prezioa da albideratu ez didana. Lanean banago ere egia esan balantze batean jartzen duzu ezen bat nahizun pagatu alokairu baten gatikan eta 300 eurotik bera ez dut topatzen logela bat ere. Gero ere leku askotan ez dute alokatzen urte osoa, osea ez da urte osoko alokairua, izik eta igaietik ekaine o maiatza aldera arte, gero udan libre izan nahi dutelako turistei alokatu alizateko. Hemengo metro karratu batek balio du gutxienez 4.000 euro. Eta ondartzatik hurbil, ja, hemen datzen alda 10.000 araino. Eta beraz pentsa gazte batentzat hori ezinezkoa da, ez da amets bat ere, ezinezkoa da. Eta hemengo aipatzen dut gazteria, baina helduek ere ezin dute hemen erosi eta ikusten da urtean zehar utxik egoiten da miarritze. Eta beraz, gero, gardera da, nori uzten diogu gero erria. Niri, iritsitzaidan etxera, karta bat, nire etxea ea saldu nahi nuen. Zer nahi zut, ari dira merkantilizatzen etxe bizitza, eskubide bat izan beharko ditzatekena, merkantilizatu dute Donosti batean atrakzio parke bat egiteko. Herrietan, esan behar da, bai, pues badaudela aldeak ez, hiria eta herrien artekoa, batez ere, pues bueno, ba, presen aldetik, igual ez da enbeste nabaritzen, baina adibidez etxebizitza hutsekin, bai, normalean etxebizitza hutsen fenomenoa altuago izaten da herrietan, hirietan baino. Ni Urko naiz, 25 urte dut, lekaroztarra, eta erratzun bizi naiz, bertze pisukide batekin. Gurasoekin bizi nintzen eta abeltegia okupetu ginuen. Nafarroako gobernuko etxe potente bat zen, hil zutena gastu kozkor bat, eta dezitu ginuen itia hor okupazio bat eskintzen, bueno, eskintza sozial bat inaz. Ez zuen omentzi daun, hile bete terdi, baina hor pusi nuen nahi nuela nik bizi nire etxean. Gazteak izaten ari dira espultzatuta beraien herrietatik eta beraien auzotatik eta normalean daude behartuta juteko auzo edo herri merketara, hau da, merkatuaren logika badu eragin gehiago gazteengan. Orduen hasi ginen nire herrien etxe bile, baina etzen etxe utxik. Elizondon nola baztango zentro potentia arteko moden den, etxeak nahiko garesti daude. Eta horta zaukeratu ginen erratzu. Etxe utx dezente bat zirelako, pisuek, eta bueno, prezio nahiko eramangarrien bi gazteek elkarbanatuta. Dagoa izkintza gazteak geratzeko duen
auzoetan edo herrietan eta joan behar dira auzo berritara edo hiriaren edo herrien basertako parte auzo batzuetara. Eta horrek ekartzen du, ba, uste euren komunitatea, uste euren lagunak eta familia, euren militantzia eta euren sare sozialak. Eta aipatu behar da, horrekin batera, dagoela beste aldagai bat dela enplegua edo lana. Turismo hori lotua, erranen nuke ondartzetako begirareak, badira, adibidez. Gero jatetxeetan ere lan egiten dute gazteek, baina sekulako prekaritatean dira eta ez dute soldata honik eta miarritzetik kanpo bizi dira. Zenbait arlotan sekulako zaitasunak badituzte hemengo gazteek hemen bizitzeko eta hemen lan egiteko, beraz, jadanik, hastapenetik, Euskal Herritik kanpo bizi dira. Eta gero erraten dute, ba, agian etorkizunean, han Parisen ukanen dut sekulako soldata, beraz agian etorkizunean berriz etorriko naiz honat. Baina horrek eran nahi du, zure tokia beste norbaitek hartuko duela. Ni etxetik kanpo bizi alizeteko, bueno, bai lanian nahi naiz, baino nola gaur egun, gaztendako lan kontratuak diren, pixket, prekarioa, bueno, lan munduen sartzeko momentu hortan bedere. Sartzen zaren momentuen, gehienetan, posa honditze doet, edo kontratu praktikaz, eta bueno, nire kasuen, ni egon naiz haunitzetan kontratu praktikaz, edo peon eta aprendiz moduen, orduen nik asteburu haunditzetan, inbarrizten lan, ostatu ezberdinetan, bestaz besta, ez hilabetero ez asteburuero, baino. Zipatzea, bai, nire ustez, lehentasuna da gurasoen soldetatik ez bizitzea. Beraz, bigarren gauza da zure etxea erostea, edo, bai, zure lekua ukaitea. Baina hori ezinezkoa da. Da beraz, eta lortzen baldin baduzu egunen batean, ba, gero bankuen menpe egoiten zira, ez dakit, hogei edo hogei tamar urtez. Beraz, emantzipatu hitzak nire ustez ez duzu soberazen zurik mundu kapitalista batean, ez da ere miarritzen, ez da ere angerun, hemengo kostaldean. Niretzako bada garrantzitsua emantzipatzea, iruditzen zaidalako espazio publikoetan eta zigereduaren eta guzti horren inguruan hausnartu dugu, ondorio batzuk atera ditugu, eta inkluso agirera jartzen ja praktikan harremantzeko ba, modu berriak, zaintza, hizkuntzarekin ere zer ikusia daukaten jarrera aldak eta horiek, baina gurasoen etxean oraindik gurasoen legeak daude, eta horba dago botere harreman bat gure artean, ez? Orduan bada, nola bait, militantzian ikasi duten bizitzeko modu hori benetan nire espazio pribatuan egiten hasteko ere.